Alberto Irazuren roka puntua. Alberto Irazu, zientzia eta informazioan eta ibilitakoa, kazetari eta, baina batez ere ibilitakoa munduan, bertsuaren eta musikaren munduan, gazte-gazetik, eta ongi ezautzen dituena gainera, bi gintza horiek, eta aurkezten diguna, hain zuzen hori da, ez? Rockaren erritmoa eta bertsoaren mundua, bertso gintza eta hitzaren festa, horien arteko harremanari buruzko lan biziki interesgarri eta atxikimendua segituan sortzen duena. Mamia oso interesgarria delako, oso gaurkoa, oso gainera ezagule on batek garatutakoa, eta gainera forma ere oso ederra, erakargarria, ulerterreza eta aberatsa, hizkuntza eta erabiltzen duen tonua. Benetan saiakera oso interesgarri. Behar bada, unibertsitatetik natorrelako eta naholako kokoteraino ez pixkat goraxeagoraino saiakera akademiko triste ematen du lehiaketa badala, zeinek aspertzen duen gehiago jendea, eta gauza oso interesgarriak, eta esan behar dut, mami aldetik oso interesgarria dela liburua, eta estiloaren aldetik, idazkeraren aldetik dela eredugarria. Horrela izan behar dira gauza. Gozagarri izan ditezen, aldala, gozagarri egiteko euskeria kontatu ere, baina kasu honetan, mami potolo, mami potente bat, azal, distiratsu, gozagarri batekin egin dago, ez? Nola dago idatzita liburu, Alberto idatzi du, entusiasmoz. Entusiasmo, neurrizkanpoko entusiasmo. Hori eskertzen da. Nik bentsat eskertzen diot, gaurko prosa triste horren panoraman, ez da? Niretzako liburu hau izan dela, batez ere, liburu honen lehen da biziko irakurlea ez bada, bigarrena edo, egileak enduta noski, ohore bat izan dela, eta ohorearekin batera gozamen handia izan dela. Nik uste dut, duela pare bat urte, izango nuela ni lehenengo idazketa honena, eta ordurako ja zan, tal kual publikatzeko modukoa, baina hemen eskubita daukatan elementua oso obsesiboa eta perfekzionista da, segurtatu arte ez zeola koma bat ere bere lekutik kanpo, gauzti ditzen zain, eta hemen aldatu dira koma, eta hemen jarri dira puntu koma eta gora. Ni gatu nintzen flipauta lehenengo idazketatik, eta espero dut, obsesio gurpil hortan, bi urte duntan txartu mentaz ez gendu lain. Saiatu behar bentzat gauzak hobeago izan ditezen. Eta Jose Angelek eskerrak eman dituen moduak, zuei, nik berari eta bere bidez Pamiela argitaletxeari eman nahi dizkidot eskerrak. Iruditzen zaitalako garai txarrak direla hauek, ez lirikaren zat bakarrik, baizik gainerako generoen zat ere. Behar bada salbu narratiba klase bat egile ezaguna balin badu. Baina beste guztia Paramoan bizi gara esango nuke. Eta ez Pedro Paramo, baizik Paramo utxiak, biluztia, ez da. Eta, iruditzen zen, kuriosoa da, hain liburu ona, hain informazio baliagarriztatea, eta hain irakurta gozagarria duen liburua ez dago horrexak ulibatzen. Kuriosoa da. Orduan, nik eskertzen dut, ez ibili gehalako horrela, baizik Jose Angelek irakurri orduko, basatzi duen, hemen bada mamia, eta uste dut konsiderazio komertzialak alde batera utzita, nik garai batean argitaletxetan ezautzen nuen bulkada horrekin. Honek merezitu eta berrikatu. Interesgarri egin zitzaidan Albertoren liburuaren gaia, eta interesgarri egin zait irakurketa. Egia esan oso erraz irakurri dut, gustora eta gauza asko berritu dizkit. Azalak bera gazteko. Duela 28 urteko argazki bat zeure burua ikusteak, beti emateko golako susto bat eta pox bat. Sustoa, 28 urte pasai delako eta poxa, guainik ikusteko aukera ukazu. Bersolaritza eta roka
Ni 60ko belaunaldiaren hasieran jaioa naiz, 61 da Zarautzen. Beraz, roka ez zitzaidan hain arrotza. Naiz Lazkao Txikiren belaunaldikoa edo Jose Elizaso eta Jose Agirreren belaunaldikoa. Lehengo astean edo kontatu nuen uste dut berrian. Gogoan dut, 17-18 urterekin enintzela bersozalea ere. Ezagutzen nuen bersolaritza, baina enintzen bersozale. Ni bersozaletu nintzen 80ko errege goiz batean Amuriza entzun nuenean txapelketan. Eta urtebete lehenago edo gogoan dut zer egiten genuen. Zarauzko tabernarik zaharrenetako batera joaten ginen, Xiprira, moen bota berria dute. Eta han, paretean bazeuden, koadro batean Baxarriren bi berso. Tamborina eta txistuari buruzkoak. Oso berso klasikoak. Eta ez dut oso gogoan, beste doinurik ez genekilako, edo kontrasteak grazia egiten zigulako, ardo batzuk behan da koadrilan bersoaiek kantatzen dituen. Baina, Errobiren telebistaren doinuan. Daniel Landarte gaur etortzekoa zen, Daniel Landarte letra zen, eta mundu nahasi horretan azitakoa gara. Zorionez nahasia, esan nuke. Kantatzen genuen Euskal Herriko gauzak baitira, tamborina eta txistua. Eta hori zen, Baxarriren berso klasiko batzuk paretean, eta gure doinu kutxuna ikasi berri genuen Errobirena. Hor azitakoa gara, eta egia da, gero, bersolaritza eta roka, nik uste dut, Fermin Muguruzak eta ingurukoek senez lotu zituztela. Mugarria izan zen 89an bersojo grabatu izana, eta argazki hori, argazkia ordukoa da. Izan ere, 3 urtetan erdi lehenago bersotan kantatu genuena, bersojopera ekarri zutenean Ferminek eta konpainiak, kalean nabaritu genuen aldaketa. Baina, gozetik gaurera, ordura arte nahiko anonimoa ginen, eta handik aurrera, batez ere ilunduta gero, edo zein etorri zen berarri ertzera, batetik akorroska, bestetik arrena, hala da. Eta nik uste dut, eta 9 inguru hortan 3 faktorek ekarri zutela bersogintzaren garapena, eta izan zirara, berso eskolak lehena goti zetozen, baina Bersozale elkartearen sorrera, beraz berso eskola, Bersozale elkartearen sorrera, hitzetik hortzera telebistan abiatu izana, eta negu horriakek bersojop grabatu da. Nik horraino konta dezaket. Gero 90ko hamarraldian, ja 70an jaiotako bersolariak hasten dira plazaratzen, eta hor harremana estuagoa bihurtzen da, izan ere kultur erreferentzietan hor etorri ziren mutil eta neskentzat roka askoz ere gauza naturalagoa baizen ordura arteko bersolarientzat baino ez da. Eta bukatzeko hori, eskerrak Albertori, saiatu delako roka eta bersoaren arteko lotura horiek liburura ekartzen, eta uste dudalako hori beti dela ona. Nik beti ikusi dut bersoa ez zerbait monolitiko bezala, ez zerbait uki ezin bezala, beste edozein disiplinakin nahastu liteken improvisazio tresna bat bezala baizik, eta alde hortatik etorkizunean ikusiko da ze behia egingo du. Baina bide lagunak zenbait eta gehiago, segurazki berak ere bide hobea eta erraxagoa. Nola hasi nintzen ni liburu honekin? Liburu honen lehendabiziko koska dago Handiko Gaztetxe Zaharrian. Gu hemen badaude Handiko Gaztetxe Zaharrian ibiltako kuadrilla bat, familia ere hemen dago, handikarrak, eta ni testigo izan nintzen Handiko Gaztetxean beste bat jenderekin batera nola Handiko Gaztetxean gertatu ziren esperimentu batzu bersoarekin lotura zakatenak, baina erabat asturaz gehatutakoak. Guk handoainen guk ikusi genuen nola BAP taldeak, gero referentzia handia bihurtu zen BAP taldeak, 1983-1984 urte hartan bere kontzertuak hasten zituen lauko txiki bat kantatuta.
Ari gerala egiten bilarko partez, etziko partez, datorren urter arte. Kantatu iten zuten guk, hemen handaikoak, hori bizko diartaz, eta Mikel Abrego horre xerita dagoena, hori izango batien grabatuta hori, baina topatu inbarko litzake kasete hori. Orduan gero Ximorra taldeare bat zer, Ximorra taldeare ondu zen ondoainen, persoak kantatzen zituzten punkerara, eta hori ere bat astuta gertu zen. Eta ez hori bakarrik, bezik eta ondoaingo gaztetxean ateratzen fanzine batzuk, 80. hamarkadako kontrakultura giroaren ezaugarri guztiak dituenak, esan nahi dut aldarrikapen, hizkera, marrazki, eslogan eta abarren aldetik eta horre persoa sartu bat zegoen, hainbat kasutan ez da. Orduan, ni banekin zerbait bat zegoela kontatzen. Roka eta bersolaritzaren artean bat zegoela hor zerbait kontatzeko historia ofizialetik kanpo esan dezagun zentan danok testigu izan du ginen, nola ertzainak egin zuen zortziko txikibura Josu Landaren hitzekin, egu horriakena, guta gukarrak, zaskale, baina bat zegoen beste zerbait esploratu zitekena. Eta horrekin hasi nintzen, alde batetik berso idatzia bilatzen, eta beste alde batetik bersolariei nola behiratzen zitzaien rock mundutik begirada hori bilatzen. Eta hor topatu mitu nahi bat duza. Bazarama, baldin baga, barrakosta Bonabistan, eta begirada bat, histori bat. Eta hortan, ari nintzela, Euskoa liburutegia bilatzen hasita, topoi nuen, Josemari Iriondo, Uztapideri 1974an, zestoan jarritako puntu batekin. Eta puntu hori da, perso hori da, liburua birikita itxi egiten duena. Eta puntu hori da, ikasi aldituzu rock and roll eta twist. Galdetzen dio Josemari Iriondo, 1974an, zestoan, zehari. Uztapide, eta Uztapide gerantzuten du, ikasi aldituzu rock and roll eta twist, ez dugu izan nahizu ukorren beste bist, galdetu hartzen dula ez diteke sinist, nahikoa pena honek niri ematen dit. Bueno, hor ikusionean beste historia bat zaula, jakina. Uztapide 1974an galdetzen diote roka eta twista ikasi ote ditu, eta horrek pena ematen di Uztapideri. Zergatik, beste mundu batetik dator, gaina pena ematen dio ikusten nahi dalako gazteria roka eta twista ikasten ari dela. Esan edo beste erabat beste mundu bat zan bersolaritza gaur egun ez dena, eta hor parabola bi nik ikusi ditut, hor gertatu direla eta horien berri ematen alegindu naiz. Zer gertatu da 60ko hamarkadan estetika, atzerretik etortzen ziren estetika, toinu eta pentsamentuak, estetika eta toinuek beti ekartu dituzte pentsamentuak, zetik, horiek arrotz izatetik, horiek arrotz kondenatze, ez dakit kondenatze hitzadan, baina esatetik erne horrekin gaur egun artekora, ez da, eta gaur egun zer gertatu da, gaur egun gertatu dena da, persolariak pop rock kulturako toinukin papatean hitzen du, parabola oso bat. Eta zin da bigarren parabola da, bersolaria igo dela, otza gainera, ez bakarrik berso idatzia kantuetarako egitetik pauso bat eman da, rockero bihurtuta. Rockero bihurtuta guztiz, hoi ez dakit, nik hemen galdera egiten dut, hemen azken batean konparatzen ditudalako, bi roka, bersolaritza, performantzea nola diran, hizkuntza, gauza asko hemen liburu hau da erreka batetik ateratzen da, erreka nagusi batetik, ibai nagusi batetik ateratzen dizki erreka txikiak eta hor galdera hori egiten dut. Orduan, zer gertatu da, bi parabola horiek zehatzeko. Gertatu zitezen. Bat gertatu dena da, esan bezala, bersolaritza urbanotu indala, hiritartu indala, modernizatu indala. Euskara erabaten hegemoniko eta berezko zuen espazio bat, ze bersolaritzak berezko du euskara. Euskara hegemoniko da bersolaritzan, hor modernizazio, urbanizatze eta hiritarte prozesu bat gertatu da. Eta rockean zer gertatu da, zerbait, hola esan da, begibistako ematen duena,
baina batzutan begibistako gauzak ez dira ikusten, eta begibistako gauzak batzutan esanin behar dira, eta roka eta bersoak elkarrekin akelarre bat egin baldin badute, azkenean, izan dela euskara sartu dalako rokean. Euskara sartu ez balitz rokean, etzan akelarre egin izan, ezin ezkoa izan. Orduan, 70ko hamarkada bukaeran eta 80ko hamarkada lehen bukaeran estanda egiten duten bi prozesu garaikidea dira, bat, bertsolaritzaren modernizatzea, urbano bihurtzea, elitartzea, gauza berrietan sartzea, eta bi, euskera sartzea rokaren espazioan. Roka, rapa, estilo guztietan sartzea, ez da. Orduan, hori horrela da, begibistako da, eta nik uste dut hemen badagoela mezu liburu honetan alde horretatik mezu bat ere, ez? Atzera begiratzen dio liburu honek, zer gertatu da aztertzen du, eta esaldi batek ixten du liburua, ez? Atzeak erakusten du aurrean nola dantzatu, baina atzeak beti ez du erakusten aurrean nola dantzatu, atzeak batzutan erakusten du aurrean nola dantzatu. Eta hemen badago, mezu bat dira uste liburu honetan, euskara jarraitu dezan sartzen, bere bidea egiten, etorriko diren artefaktu era guztietan. Esan nahi dut, 70. hamarkadan, Euskal Herria rock'n'rolla eta twista etorri zirenean, gure kulturarekin zerikusirik ez zuten bi artefaktu ziren. Bi artefaktu, gainera, atzerriko hizkuntzetan erauntsi baten barruan zetozen. Hori gaur egun ere gertatzen da, eta jarraituko du gertatzen. Eta hor, nik uste badagoela mezu bat liburu honetan, ez? Gero beste, ez dakit oso ondo azaltzen nahi nintzen, baina gero beste pare bat gauza, ez? Hemen, konparatu hiru ataletan dago banatuta liburua, ikasi dituzu rock'n'roll eta twist, persoan rolin eta odolaren mintzoak eta transfusioak, ezta? Batzutan kronika itxura, beste batzutan pasadizuak bilduta, txantxoka kontatzen dira bi horietan, lehendabiziko bietan esan dituan bi prozesu. Hirugarrena da saiakera bat, nun lehendabiziko bi kapituloetan txantxoka saltzen diren gauza batzuk, ikuspuntu panoramikoago batetik behiratzen diran eta bere osotasunean behiratzen diran, ez? Eta hor, euskerari dagokienez, aitatzen dira gauza batzu niretzat garrantzitsua direnak, ez? Zenbateraino euskerak okupatu dituen espazio batzuk publikoak direnak askotan epizentro pribatuak okupatu gabe, zenbateraino batzutan performantzak oinarri aula izan dezaketen edo ez, euskera rock eta musika estilo berrien barruan sartzea nola erabat kokatu behar dugun hizkuntzaren berreskurapenaren prozesu baten barruan, beraz hizkuntzaren prozesuan gertatutako errenak antzeman egiten dira abestietan. Erren horiek ikusieten dira modu batean eta bestean, eta holako pentsamentu asko daude.